estudioa muino batean zeukan, eta muino hori zegoen inguratuta ibaiaren biurgunean, biurgunearekin. Eta berak handik ikusten zuen pasaiak, antza handia zuen nik txikitan ikusten nuen pasaiarekin Orion. Baita ere muino baten gainean bizi ginen, eta ibaia genuen alde batea, eta egia da, berak etzeukan kontu bat bagenukala beste aldean, eta zen itsasoa. Baina muino hartatik guk nagusik ikusten genuen zen, ikusten genuena zen ibaia eta ez itsasoa. Eta nire umetako paisai hartan, eta Alejandroren paisai hartan, bazauden elementu komun dezente. Ibaia, baratzak, harto soroak, harta soroak, materia, naturalen materia mugikorra bainan lurrean sustraitua daudenak, eta ua, berak ikusten zuen ura, ikusten nuen nik txikitan ere. Noski, jolasan ibiltze ginenean, etxe onduan geuk ere bagenuen harta sorotxo bat, eta han eskutatzen ginen, eskutaketan ezeratzeko, jolasteko, eta bertan, erdi eskutatu, erdi etzan da jarri, nork bu ikusiko, edesu ikusiko, eskutatzen ginen. Eta berezia zen, barren-barren dik hartazorare begiratzea, ez kanpoti barren dibezik. Eta oso kuriosoa da, nola Alejandroren kuadroetan, Alejandroren vegetazio landare di horretan, beti ikuslea ikusten ari da lehen da biziko planoan ikusten deguna, baina baita ere galdezka hasten da zer dagoen atzean, zer izkutatzen den atzean. Badute birtute haundi hori, galdera hori formulatzekoa, zer dago pintatu dudan honen atzean. Galdera baten erantzun baten bila bale bil bezala. Batetik natura, bestetik ibaia. Txikitan Orion maixuak behin esan zigun, nik 8 bat urte izango nituen, ibaiak bi parte zituela, erderaz ari zitzaigun noski, eta bi parte zituela, goitik zetorren ura, hori irria zala, nire arreta guzti, irria zala. Eta handikan aurreko itxasora zikoena, bakatu, goitik zetorrena irria zala, eta handikan bera zikoena irria zala, itxasora zen zela. Guk euskaraz bat ditzen genion errilua, eta besteari ditzen genion barra, itxasoko barra. Baina irria eta irria horren berizkite egin zuenean, eta betidanik galdetu izan dio nire buruari, non dagoen biak bereizten dituen marra. Non dagoen misteri hori. Non dagoen, nolabait, bi elementu desberdin, behintzat izkeraren aldetik, bi elementu desberdin biltzen dituen kontu hori. Eta, klaro, ibaiak badu gainera beste misterioa ondiago bat. Eta da, ibaiak beti itxasoan ematen duela. Ha, baina, guk eskolatik ikusten genuen aldian behin, batez ere itsaso gora zenean, nola itsasotik olatuak sartu egiten ziren Orioko barrati barrena eta aginaldea hartzen zuten. Beraz, itsasoaren muga eta eremua ere ez zeuen hain garbi, eta noiz zen itsaso, noiz zen ibai. Artea azkenean eta oroa horixe baita, muga ilunen bizikizun bat adirazi nahian. Muga ilunen alako sekretu horiek ezagutu nahian. Xabeletek esaten zuen zera hura ez, iturri garbien, erreka ilunen iturri garbiak bilatu nahia da artea. Eta bueno, bere alegina hori izan zen. Zagera pixkat laburronen ondoren
eta arti emango jota antxoni, eta segituko dugu bizketan gora bera hori gorez. Arratxak den dena egin. Iluntasuna. Gau azan da, bueno, ilun, klaro. Eta parkin barruan ilunago oraindik. Eta ateatzen nik joan nik. Eta horrian kotxe bat geldik, beso bat ikusten nuen, boto jasaka eta saka. Eta ez zuen horre egiten. Eta berriz ere luzatzen zen da. Bueno, bilokan geldik. Ba, esango ziopa, ze pasatzea. Jaitxik kotxetik eta. Kasi hau ze, Alejandro, aiba. Aiba, iolaria gaiz, ez da. Ze euskeria ez? Hon hemen propio izorratuzun makina hemen alda. Ze mila esker izorratzeatik makina gua. Ze tontamentian, klaro, teknikaria etorri arte, hogei minuto luze pasazi, eh? Eta bezala, izufribilea zena bihurtu zen, ba, abia puntu bezala. Eta nik, iluntasun hortatik, pixkat bere lana edo bere pintura ikusteakoan, nik deituko nioke binomio edo bikoteo ez dakit nola esan ez. Batzutan kontrajarri diren bi konzeptu bat eik ikula berak. Nik besu bat eskua ikusi nun, eta geho gizon osuakin izaiteko aukera izan nun. Txikitik ondira pasan nintzen. Eta beak ere, askotan egiten duna da, eman dezagun, sasi bat hartzeula gai. Eta horrekin, bere pintzelekin, bere testurekin eta bar, derrepentian mundua zabaltzen du, inkluso ikusiko duzu gauza abstrakto modun egiten dula, ez dula pintatzen bakarrik nik ikusten dudana, baizik, eta behar gehiago ikusten du. Eta haunditzen juten da asuntua. Eta abia puntua txikila da, baina behar gure mesralizatu egiten du. Neri fizika ikasketak eta egiten ditu nean, magia bat iruditzen zitzaidan. Fizika mundu txikikoa, atomoak eta gauza txikik eta mikroskopioakin eta ibiltzen ginean eta simulazioak eta egiten da. Txiki txiki eta geho konparatuz astrofizika mundu unibersoakin eta ikasten genitu nien legeak bat zetozela bilak. Osa, txikian handia zehola, beste eskala batean, baino berbera zala. Eta nire ustez Alejandron pinturak ere badula hortatik zerbait. Claro, ni ibaiaren ertzean gehiago disfrutatu ditut eta ikusi ditut ertzetik barrukaldekoak, lehorrekoak. Eta ez dakit nola esan, inkluso bere teknika eta pixka reflexio bat eginez, beak esan zian, bai ni hasi ninun ba, zarberritze restaurazioa egiteko lanetan eta hor parte zarrian ez dakit nun eta Donostin eta Anglen egiten nik. Eta gaina, ire hartia ezautu nuen nik bere kuadrilak egin juten ninun poteatzea. Utsi nindun jota. Noa, pues, bai, eske, Angel, eta ibiltzen nion, eta bestiak, eta bestiak. Eta nun eta nik ikusten duten bere pinturan, zarberritzen lan hori restaurazioa, da geruzaka kapaka egitea lana. Bata bestien gainetik, garbitzen, bestiak jarri, bestiak jarri. Eta bere pinturan, nik behintzat bere lanetan, etxian dauden lan horietan, sasi bat, ikustezu jartzen ditula kapa bat, eta bestia, eta bestia, eta pixkanaka, planoa izango dan gauza batetik, kriston sakontasuna barruak azua zela, eta orduan egiten duela, ba, ez dakit nola esan, gauza lau batetik, gauza sakona, binomio hori. Eta hori lehorrean, nik etzekit ikigerian, angula bila ibiltzen izan nien, zeikusiko egin.